Kaixo, azkenik 3. bideoarekin nator. Gaurkoan, bizi funtzioak ikusteko. Gogoratu, bizidunak gai organikoz osatuta daudela. Zelulek honen egitura osatuko dutela, eta 3 bizi funtzioak egingo dituztena. Ez badakizu zer esan nahi duten gauza hauek, joan zarete aurreko bideoak ikustera. Baina gaur, bizi funtzioak. Bizi funtzioak 3 dira, eta bizidun guztiek burutu behar dituzte beraien biziraupenerako edo espeziea irauteko. Lehenengoa, nutrizioa. Izaki bizidunak nutrizioaren bidez materia eta energia lortu egiten dute. Materia beharko dute bai hasteko, bai apurtutako gauzak konpontzeko. Adibidez, zauriak. Energia beharko dugu gure eguneroko gauzak egiteko, mugitzeko, pentsatzeko, gauza guztiak egiteko. Nutrizioa bi bide ezberdinez egin daiteke, bizidun motaren arabera. Autotrofoa. Izaki bizidun hauek materia inorganikoa hartuko dute eta organiko bihurtuko dute. Hau da gertatzen den adibidez fotosintesiaren bidez. Landareek sustraien bidez materia inorganikoa xurgatuko dute, ura eta gatz mineralak. Eta fotosintesiaren bidez materia organiko bihurtuko dute. Elikadura mota hau ohikoa da landare, alga eta bakterio batzuetan. Elikadura heterotrofoan izaki bizidunak materia organikoz elikatu beharra daukate. Hau da, beste izaki bizidun batzuk jan behar dituzte. Talde honen barruan, animaliak, onddoak eta bakterio gehienak egongo dira. Ikusiko dugun bigarren bizi funtzioa erlazioa da. Erlazioaren bidez izaki bizidunak inguruan dutenaz jabetuko dira eta honi erantzun bat emango diote. Hau da, inguruan zer gertatzen den hauteman egingo dute. Hau, noski, oso garrantzitsua da. Nahitaskoa izango da, bai arriskuak antzemateko, bai janarian ondagoen jakiteko. Edo beste bizidunekin komunikatzeko, adibidez. Gauza hauek guztiak nabaritzeko zentzumenak erabiliko ditugu. Azkenengo bizi funtzioa, ugalketa da. Honen bidez, izaki bizidunak ondorengoak dituzte. Bizi funtzio hau berez, ez da nahitaskoa banakoarentzat, baizik eta espeziarentzat. Banakoak ez badira ugaltzen, ez dago inolako arazorik beraientzat. Baina espezia ez badira ugaltzen, banakoak hil egiten da. Espezie askotan banako bakarra ugaldu egiten da, adibidez erleetan. Ugalketaren barne bi talde egiten ditugu, ugalketa sexuala eta ugalketa asexuala. Ugalketa sexuala, kasu honetan banako bakarra behar da ondorengoak izateko. Hau da, guraso bakarra. Beraz, ondorengoak gurasoaren kopia zehatzak izango dira. Hauen adibideak bakterioak dira edo itsasizarrak besteak beste. Ugalketa sexualean bi banako behar dira. Banako bakoitzak gameto bat sortuko du. Gizakion kasuan espermatozoide eta ovuloak izango dira gametoak. Bi gametoak batu egiten direnean enbrioia sortuko da eta hortik ondorengoa. Kasu honetan, bi gurasoek gametoen bidez bere informazio genetikoa eman dute. Beraz ondorengoa bien arteko nahasketa izango da. Beraz, bideoa laburtzearren 3 bizi funtzio dira garrantzitsuak bizidun guztiontzat. Ikusi dugun lehenengo bizi funtzioa nutrizioa da. Honen bidez bizidunek energia eta materia lortu egingo dituzte. Egin alda bai erautotrofoan zein heterotrofoan. Erlazioa izan da ikusi dugun bigarren bizi funtzioa. Honen bidez inguruan gertatzen dena hautemango dute bizidunek. Ikusi dugun 3. bizi funtzioa ugalketa da. Ugalketa garrantzitsua da espezia bizi irauteko, ez banako bakoitzarentzat. Eta ondorengoak izatean datza. Bi modu ikusi ditugu. Bai, ugalketa asexuala, non guraso bakarra dago eta ondorengoak honen kopia zehatza izango dira, eta sexuala, guraso bi daudenean eta bien arteko nahasketa izango da ondorengoa. Eta bideo honekin bukatu egiten dugu bizidunen ezaugarrien bideoa. Gustatu izana espero dut, eta horrela bada, ez ahaztu suskribatzea.